Lehenengo finala gizonezko aurrena izango da. Arkote, Orio, Tolosa, Bermeo. Arkote lehen kaletik, Orio bigarrenetik, Tolosa hirugarrenetik, Bermeo laugarren kaletik. ¡Opa, muticos! ¡Vamos! ¡Venga, Inge! ¡Aitor! Yo las alteran, setan zure agerkera begiekin ¡Venga, Arkote! estimatzen du. ¡Opa, Bermeo! Gauza bat dut ¡Venga, Bermeo! ¡Opa, Bermeo! gauza bat dut ¡Venga, Bermeo! ¡Venga, Bermeo! ¡Venga, equipo, equipo! ¡Ve, chavales! ¡Opa, Bermeo! ¡Ahí va! ¡Vamos, Arkote! ¡Ahí va! ¡Vamos! Gizonezko aurrak Hogei segundo. ¡Venga, Sofi, arriba! algo ziki egoteko era ez da bestela bezalako Aseskuan sartzen zitzen argi bat badakizu eskua sartzen zaizula zein da zimartasun iristen bakar bat berez eta bakar bat ere ezinezko azaio nere arte ondo da jolasten ekoizula
azkena. Ara Bermio azkena! Venga Bermio, hostia azkena! ¡Venga, Quijote! ¡Vamos, chavales! ¡Ara Bermio! ¡A que sí, venga, venga! ¡Vamos, Cantera, vamos! ¡Dale, buena ahí, buena, buena, buena! ¡Ahí va, y venga! Bat, orain bai. Argi indarri gabe gelditu gara. Ea bueltatzen garen, oraindik ez ditugu aurren denborak eman, eta falta zaizkigu kadeten ziagotakoa. Bueno, oraingo denborak, kadeten denborak hauek izan dira. Itsasoko ama Santurtzik 2-0-4, San Juan 2-0-5, Bermeo 2-0-5, Deustu 2-0-7. Eta geroko txartelketako denborak, Orio 4-43-50, Bermeo 4-44-26,
Tolosak 4-55-57 eta Arkotek 4-53-08. Laharoga sailan, xoxo polita xiuran, primadera firindolan, maikasura. Bien, chavales. Tolosako aurrak pixaketa daukate, hiruaren iritsi direnak pixaketa daukate. Orduan, gizonezko aurretan, infantil maskulino, Tolosak pesaje. ¡Ánimo, ánimo, ánimo! Apa Bermeo, venga, mutille. Bigarrengo ziagoako denborak baditugu baita ere. Santurtzi 4-23, Bermeo 4-26, San Juan 4-27, Deustu 4-28. Denak 5 segundutan daude. Zerutikako boi arzun, biloz guzien osasun, agi biziden ian irun. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Euskal mendizeraia, akezko jantzitan, etxe xurri gorriak altzotan, gure ikurrin batera, plazak asko. ¡Hala Bermeo! ¡Hala Bermeo eskena! ¡Hala Bermeo! Amaia estua, ¡Hala Bermeo! epaileen nahien aurretik kendu, bideo finixamera baduta. Santurtzi izan da irabazle. Deustu bigarren, Bermeo hirugarren. Denborak hauek izan dira. Irabazlea Santurtzi 6-57-10. Bigarren, Deustu 6-59-54. Hirugarren, Bermeo 6-50-40. Eta laugarren, San Juan 6-50-83. Pixaketa Bermeok du, hirugarren iritsi dena. Los tiempos han sido los siguientes. Vencedora Santurtzi con 6:47:50. Segundo, Deustu 6:49:54. Tercero, Bermeo 6:50:40. Y San Juan 6:50:93. Nik deus ez ikusten, aurrak ez baitak iso egiten. Amaren iduri, Euskadi zauta gertzen, baina nik asurik ezen aiten. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Euskadi odoretan duten errestatu, ez bat haukalditan.
Chavales! ¡Vamos, chavales, vai! Zorionak Santurtzi. Eman zaio aukera Bonini baitari. Santurtziak Zorionen kontuan. Alex, pesaje. Hoy segundo. Muy bien, chavales. Eso. Bermio, hirugarren izan zarete, pixaketa daukatu. Nik deus ez ikusten, haurrak ez baitak iso egiten. Badaki. Euskadi zauta bertzen, baina nik asurik ez emaiten. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Euskadi odoretan dute errestatu, ez bata ukalditan buskatu. Gu Euskadiko zene horre harri zedu, maitatzea omen da bekatu. Ez euskalduna ez gaiten bardoksatu, Uritsak lehoina hautiko du. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Kantazak euskalduna, kantazak ire kantazak euskalduna. Hernatziko ziago galdu dute, gizonezko gazteak. Bigarren kaletik Oriok 14 egin du, laugarren kaletik Zarautzek 15, hirugarren kaletik Zerrona 16 eta Santurtzik lehen kaletik 16 baitare. Bi segundutan dira laudak. Euskal mendizeraiak bakezko jauntzetan, etxe xurri gorriak atzotan. Gure ikurin batera, plazak askoetan, herritarrak kantuz ostatuta. Programa berria, nolan ikutzi dutan, kanpo baten joan egunetan. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Kantazak euskalduna, kantazak ire herria, kantazak euskalduna, irea berria. Nire ama maitela, nire gordetzen, txikitu nire Aurrak ez baitak iso egiten.
bigarren Ziaboga, bigarren kaletik Oriok 4:26, laugarren kaletik Zarautzek 4:28, hirugarren kaletik Zierbena 4:30, lehendabiziko kaletik Santurtzi 4:32. Ez du jarraitzen dute gauza. Ez bat hankalditan buskatu, gu Euskadiko semek horrear isildu, maitatzea omen da bekatu. Ez Euskalduna ez gaiten balosatu, urinxak lehoina hordikon. Kantazak Euskalduna, kantazak herria, kantazak Euskalduna, kidea berria. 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 Kantazak Euskalduna, kantazak herria, kantazak Euskalduna. Dute hirugarrengo Ziaboga, bigarren kaletik Oriok 6:54, laugarren kaletik Zarautzek 6:56, hirugarren kaletik Zierbenak 7:01, lehen kaletik Santurtzik 7:04.
Bigarren Orion. Denborak hauek izan dira, irabazlea Zarautz, 9-0-5-50. Bigarren Orio, 9-0-5-70. Hirugarren Zierbana, 9-13-56. Eta laugarren Santurtzi, 9-19-58. Zierbanak pixaketa. Hasia, gizonezko zenioren estropada. Lehen kaletik, Santurtzi, bigarren gotik, Venezia, Kaiarriba, hirugarren Kaiku eta laugarren kaletik Zierben. 20 segundo. Eman dute lehendabiziko zeboga, laugarren kaletik Zierbenak 2-0-3, bigarren kaletik Kaiarribak 2-0-5, Kaikuk baita ere 2-0-5, eta lehendabiziko kaletik Santurtzi 2-0-7. Traga eta bere fragatak, beldurtzeko gabe
bigarrengo ziaboga eman dute. Zierbena izan da lehendabizi laugarren kaletik 4-10, bigarren Kaiarriba, bigarren kaletik 4-13, hirugarren kaletik Kaiku 4-15 eta laugarren lehendabiziko kaletik Santurtzi 4-16. Zorionak, Zarautz. Batzarrauna. Dola lornak, apa mutilak. Zarautz, gizonezko gazteetako Euskadiko txapelduna. Eman dute hirugarren ziaboa baita ere, laugarren kaletik lehendabizi Zierbena 6-27, bigarren kaletik Kaiarriba 6-15, lehendabiziko kaletik Santurtzi 6-17 eta hirugarren kaletik Kaiku 6-19. Zierbena, Kaiarriba, Santurtzi, Kaiku. Ya Santurtzi, ya Kaiarriba, ya Kaiku. Beraz, irabazlea Zierbena, bigarren Santurtzi, hirugarren Kaiarriba, laugarren Kaiku. Amaierako denborak hauek izan dira: irabazlea Zierbena 8-32, 0-2. Bigarren
Kai Arriba, 8:43, barkatu, bigarren Itsasoko Ama Santurtzi, 8:42:00, hirugarren Kai Arriba, 8:43:31, laugarren Kaiku, 8:47:15. Kai Arriba, Kai Arriba pixaketa daukazue, pixaketa amaitu eta berehala hasiko gara domina eta banderen banaketarekin. Zorionak guztiei. Repetimos los tiempos. El vencedor ha sido Ciervana con 8:32:02. Segundo, Santurtzi con 8:42:00. Tercero, Kai Arriba con 8:43:31 y cuarto, Kaiku con 8:47:15. Kai Arriba tiene pesaje de embarcación. Tira que trae, que trae, que me ayuda,